Bai, egia da partidu hasieran utz eta bi, lehenengo biak ailegatu dianak bi utz egin ditugu eta aurretik jarri dira utz eta bi eta gero askoz ere zailagoa izan da, ez? Ez, oso asko kostatzen zaigu gola egitea, ia partidu osoa euran zelaian pasatu dugu, aukerak eduki ditugu, golak sartzeko remate pila bat, baina ez dugu asmatu eta bueno, hortik etorri da euren garaipen, ez? Bueno, badaramagu bolada bat asko kostatzen zaiguna gola egitea, ez? Taldea saiatzen da, erasora juten, aukerak egiten ditu, erdirak eta pila bat, eta jaurtik eta pila bat, baina egia da, ez dugula gola aurkitzen, ez? Eta, bueno, gero gainera gaur lehenengo 5 minututan 2 gol egin digute, eta hortik etorri da dana, ez?